Ei, ba aldakizu, 2024-2025 ikasturterako Galtzagorri elkarteak BookTrailer lehiaketaren edizio berria sortu duela. Parte hartu nahi duzu? Eta zein zizu, 12-16 urte bitarteko gaztea bazara, animatu eta parte hartu Liburu Gaztea lehiaketa. Nola? 2024-2025 ikasturtean proposatutako liburuak irakurri. Taldean bildu gidoion bat prestatu eta zentrailora muntatu. Eta zalantzaren bat, baduzu ikusi eta ikasi gure webguneko bideo tutorialarekin. Norbanakoen kategorian ere hartu dezakezu parte, harin eta errez. 2025-ko martxoaren 3a da BookTrailerak bidaltzeko azken eguna, eta hauek dira aurtengo irakurgaiak. Artxipelagoa. Mundua pitzatuta dago, baina antze gabiltza oinez. Bigeibi. Eta Queen Kong. Bestela, ezinbestekoak zerrendan aukeratu zure adinari dagokion liburua. Liburu bat irakurri, gideon bat prestatu, zakaturrek eta parte hartu! Tra, egin zure BookTrailerra!